guztioi, une etorri zaten guztioi, eta lehenik eta bain eskerrak ematen hasi nahiko nuke, zerrenda luzea daukat, baina hasiera mintzat eskerrik asko esatea dagokit, esan beharra daukat, bestetik berriari, bestetik elkar argitaletxeari eta Jaki aldizkariari, aukera gu eman didaterako. Gaur hona guzta batekin gatoz, baina gogoan dut, hau dena bain urtebete pasatxo edo hasi zela, eta hasi zen berrian gure etxean gauza guztiak hasten diren bezala. Martxelo etortzen zaizunean zure maila, eta esaten dizunean 2 minutu bai. Eta 2 minutu bai esan ez etorri zitzaien hartan, nire artean pentsatu nuen badiago zerbait orain ere. Sartu ginen bulegora, eta hasi zitzaidan esaten, hemen gaude gehienok eta zuetako gehienok nik baino asko zobeto dakizuen ezta. Euskararen inguruan halako aldaketa hots batzuk nabaritzen hasi direla, gogoetak eta halako atzera aurrerak eta badabiltzagula euskalgintzan gabiltzanok, eta baitzat guretzat bazela intereseko gai bat hori heldu egin behar geniola. Nik esanen, ados, heldu beharko geniola, eta bere erantzuna izan zen liburua. Eta ondo gogoan daukat, ze hitz esan zizkidan ere, kazetaritza liburua. Oso sartua gelditu zitzaidan hori, kazetaritza liburu bat egin behar genuela, eta liburu egiteko bide hortan saiatu naiz horri heltzen etengabe, nolabait ere nire burua izkutatzen, eta ahotsa elkarrizketatu ematen.